Jefosta elkarteko salaede juntan nola ezingo ginuke gau gozo batukan sei pertsona bertxutan gaztetxe asutan zuen gozamenerako asbedi bertxutan. Mez, ez da poto! Bert, xutan! Eta bai! Eta, nun gira dur? Ebe, hemen gira atajatzen, jefostan, beraz gazten, topaleku den... Eta zutara gertu bat? Bai, esker. Eta, bon, be, jaiten den bezala, atajatzen gira, jefostan, eta hemen jokatuko da, bigajen kanporaketa, Ernadorenaren bigajen kanporaketa. Astelena biharamun ezin ez lertze. Eta gaur, badakit nor dira bertsulariak lur. Ah, bai beire! Bai. Nor? Nahi duzi jakin? Nik bai. Are. Mai Sarasua. Ai, ez. Asier Galarza. Mauleko saioa entzuteko, alduen guztia egin du saio untan kantatzeko. Maialen Akizu. Maialen Lujanbioren izena bai, baina izana ere izan nahi duelako, alde bat japatzea erabaki du. Nahi azazko, 19 urte eta oraindik ez daki begik liskak egiten. Aroa, Ajizubieta. Ajizubieta? Hori zer da, anareren kantu bat? Unai mendiguru. Albe, Algortako bertso eskolako gurua. Ona ekarri dute, leku berriak esplotatzera. Lapurtar eta bizkaitar da, ez lapurtar, ez bizkaitar. Bere inunez egon nahi haute, da gure ezin egona. Garaziko baina handiago, baina ginda jende. Eta bai, Gipuzkoak gintzaizkigu hemen, urteko ekintza militantea egiterat iparraldea bisitatuz, nazio ikuspegia edatu, zabaldu, bakzu hori. Bo, hobe, furgoneta bat koenen dugu gaur loiteko. Eta bai, ego, areko joan egitea itzaitera publikoarekin. Areko zen. Galdera bat. Zuen albeko sektaren hizkuntza hortan zer nahi du glupek? Ta txankletetan glup. Txistua irentzi du glup. Galdera hona da, siglak dira. G, gu, L, lagunak, U, unai, eta P, perman da, Akermanen izen disleksikoa. Untsa zen asai hori. Bai, biziki. Maitatu dituzu bertsoak? Bai, nahi, bai. Zuk? Nik biziki. Bai. Zeintzen gehien maitatu duzuna? Gehien maitatu duena. Da ofizioa amajeko tipian egin dutena amatxea eta bere aja ujarena. Hemen pasatu ditut egunik onenak, baina tamalez hauek direnez azkenak. Eman nahi nizkizuke aroa ordenak, eta eskutik helduta erakutsi denak. Entxe ontako nire txoko kutxunenak.
bank, etxe ontako nire txokokutunena. Nola gustora egon, garengu askotan, ta gauza asko bizi dituzu etxe ontan. Lehenengo aldiz egin omen zendun txotan, ta ikasi zenuen egiten bertxotan. Ez dira hain kutxunak zuez egotekotan. Ez dira hain kutxunak zuez egotekotan. Txapelduna, Luj? Maialen, akizu! Eta bigajena, Naia Zazko, eta beraz publikoaren saria edo publikoaren bertsoari gustokoena Maialen akizu izan da ere. Ebe, familia hori maitatua da hemen, eh? Nahiko ginuke jakin, bon, ikusi dugu garazin epaileak eta publikoak pertsona berdina hautatu dutela bertsolari oberen gisa edo, eta hemen berdin. Ta nahiko ginuke jakin, ea publikoa ea pagatzen duzuenez, epaileek, zuenekin ados egoiteko edo nola martxan den hau. Ez dakit, guk epaileak ez dugu pagatzen, ez dakit antolatzaileek ite duten. Guk ez. Bai, posible da. Holako zake badia, bertso munduan gertatzen dira. Kasuzkupa hemen epaileak eta antolatzaileak eta publikoak mafia bat dute txapelketako txapeldunak aukeratzeko. Izan gira Euskal Egi Rockin' Rolling, Zer ez duguna jakiten dugu, ja, nahi duguna jakin gabe, eta zuk zen nahi duzu Maialen? Ez da giba, hori esanet, justo. Ja, zer ez duzu nahi? Zer ez dira nahi, ba, gaurko gaukatzea, ez? Ez da gaukatzea. Bai, biziki maitatu dugu Maialen Lujanbio izan nahi zuen, eta gauja asteuntan Maialenen astea dugu, eta entzatu zira Maialenen bakarkakoa bezain ongi egiten, edo... Ba, hori zinezkoa, zinezkoa. Hemezortziak beteak ditut, jada enai zainera ben, eta desira bakarra nuen, etxetikan alde. Horregatikan trena hartu dut, ta ez dut aski nahi gabe, Gaztei sarri pasatzen zaigu, nora ez aparez pare. Zer ez dugu nahi jakiten dugu, zer nahi dugun jakin gabe, larai, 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 larai. Zer nahi dugun jakin gabe. Ta egia da norabidea, izaten da delikatu. Naiz eta errex esaten dugun, patua dugula patu. Beste norabait joan nahi nuke, ta bizitza bat asmatu. Gazteizaki geltoki ontan, errexa dut aukeratu. Bi norabide baldin badaude, beti ezkerra hautatu. Larai, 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 beti ezkerra hautatu. Beraz, Naia, sailkatu da ere Baionara joiteko. Prest duzu, aguja? Baionako? Ez. Asi prestatzen, bada nivela. Giten da? Atajatzera ginik eta veganoa balin bazira? Eta gainera? Zitroinari alergia balin badiozu. Deia, vegano izanik etortzen mazia atarratzea zaila duzula. Ez dakit nola hoste egingo duzun, ze lekua atxemateko. Taina veganoa, nire ez dut ulertzen vegano izatea aski. Veganoa nauzuen, vegano zeharo,
baina galde egin nahi dut, hemen ahoza hon, iruzpa labostatu, baititut igaron, ardikirik ez duen tokik baldagon, ardikirik ez duen tokik baldagon. Zure gustuan ez zeuden, eta ostatuak, Siberuan hainbeste ditugu kantuak, ozaze jaur gainian fruitu sakratuak, horri zanen dituzu zitroin doratuak, horri zanen dituzu zitroin doratuak. Eta hemen dugu topatuko fan handiena gordetzen saiatzen da, baina lasai bideo guztietan agertzen da jakiren duzen orden. Hemen, Eki Pejie. Eki, hitz bat? Yep, Eki. Sarai Jobles, lasai, aurkitu dugu zure espezieko beste bat. Aroak etzakien matalaz nok zen. Zergatik hasi dira denak asperenka, ez duzu asmatuko urrenka, urrenka. Bueno, hasi gaitez. Mate, Matius, Mateon, Mate, Dius, Mato. Matatik jarraituta, igual oso jarto. Hiltzea egun degu, zaila eta oso latz. Beraz nik esan behar dut izen mata. Sao, ongi zira? Ez zira bakarrik senditu gaur, ze ikuspegi saioarena. Neok ez zitu ezagutzen, Sao? Erantzun nahi, triste da, Sao, neok ezpaitu ezagutzen. Ezagutzeko aukera ainitz alditut nik. Txibatu didate da ikasia, ikasiz jadanik. Neska edo mutila den ba aldakizu zuk. Enago ziur baina gizona izango. Ongi jarri hau ere luze izan da. Orduan bera hilzen aspaldi, aspaldi. Baita pasatu irazen bai denboraldi. Beraz hau da gizona ta aspaldi hila. Izen ta entzun zuen berak txao pila. Orduan majazkian ibili zen bera. Agusto egotea da gure aukera. Bere izena Agusto dela diot beraz. Ez hobe Agustua esan da erderaz. Gelan denek hemengoa ezagutzen duten. Ba etor daitezela denak nire truke. Ha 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 ha!
ona dugu, atzera begira. Cuadropolita, eta ere gona ez ni pista eskera. Hori irakurtzeko ere zaila zait hau. Bani tipoak pixkat nazkatu egin. Ordu antxa horrela suko sartzen dut nik. Baita txao diot nik mikroan aldetik. Eta zuk badakizu noko dena Augusti Xau? Ba, bueno, askoek ez dakit, baina beha izango zen, eh? Beha omentzan lehenengoa zazpi lurraldeen Euskal Herriaren pixka gartzen eta hori zatzen da gara izan zen, ez? Eta eki galdera bat, nori izan da gehien maitatu duzun bertsularia? Nik hainitz maitatut Asier. Egan, biziki jingarria zen. Saioetara eroso etortzen zira? Bai, saiatzen az salik eta komoden etortzen. Gaur ikustuzunez, erdi pijama paraka batzukin etorrenaz, eta bueno, komodo egon ezkero, ba, hobeto itxena bertxotan bebai, ez? Barko zinuke edo zure marka atera, edo galdegin bertxozaleaken elkarteari, pijamak egiteko zuek ongi egoteko. Bai, badau 2019-irako linea bat pentseta. Ikusi Gipuzkoak atajatze arte etorri bertxosaio bat entzutera, eta gainera profitatu pilota parti bat jokatzeko. Eta hau izan da dena, beraz bukatu da atajatzeko saioa. Ez duen saioa itxasun izanen da azaroak 17an. Eta leire, mezu itxasuko zira ez? Nahi, itxasura ere furgonetan, nire etxean ez da lekurik izanen. Adio! Adio! Hasieratik hasia gera, amaitu da pelikula. Maulen daukagu bihar saio bat, eta zetropel mardula. Naiz atarratze isil xamarra, degunta ezin disimula. Gaurko honetan sumatzen dugu, gaurko honetan sumatzen dugu, parranda badaukat.